Kaixo, geometriari buruzko bideoak ikusi eta gero, gogoratzen dizuet badaudela 5 bideo eginda. Orain ariketak egingo ditugu bideoetan, zuek geometria menperatu ahal izateko. Bideo honetan, proposatzen dizuet 2 ariketa hauek, eta zuek saiatu behar duzu egiten, gelditu bideoa eta gero zuzendu, bale? Ondo dago praktikatzeko eta zuek ikasi ahal izateko. Bale. Lehenengo ariketa da, kalkulatu 2 zuzen hauek osatzen duten angelua. Bale, guk ikusi egin dugu klasean eta bideoetan, nola kalkulatu 2 zuzenen arteko angelua. Eta erabiltzen dugu formula hau. Kosenoa da R eta S vektoreen arteko biderketa eskalarra, zati vektoreen biderketaren moduloa. Bale. Zer gertatzen zait? Vektoreak behar ditudala. Baina, ikusten duzuenez, zuzenak badaude idatzita parametrikoan eta hortik atera alditut vektoreak. Adibidez, kasu honetan, R vektorea izango da -2 bat. Zergatik, zuek jakin behar duzue, T parametroaren ondoan dauden zenbakiak vektoreak direla, bale? Orduan, kasu honetan, R vektorea hau da, eta S vektorea izango da 4, 3. Bale? Gogoratzen dizuet, vektorea izan da malda kalkulatu aldugula. Bale? Kasu honetan, hau da -4, 3 zati -4 izango litzateke malda. Bale? Orain, ez dugu erabiliko, baina gogoratzen dizuet zuek jakiteko. Bale? Orduan, vektorea izango litzateke -4, 3, eta malda 3 zati -4. Bale. Orduan, kasu honetan, egingo dut R eta S vektoren arteko biderketa eskalarra goian, eta nola egiten da biderketa eskalarra? Pues egiten dugu lehenengoa, bider, lehenengoa. Plus, bigarrena, bider, bigarrena. Orduan hau izango da -2, bider, -4, plus, bat, bider, 3. Eta berean, moduloak. Lehenengo moduloa izango litzateke errokarratu, lehenengo koordenatua berbi, plus, bigarren koordenatua berbi. Eta S vektorearen moduloa izango da errokarratu, lehenengo koordenatua berbi, plus, bigarren koordenatua berbi. Bale, hau da, 8 plus 3, 11, zati, erro 5, bider, erro 25, 5. Orain zuek kalkulagailuan egin behar duzue eragiketa eta dezimalak dira hauek. 0,98, 38. Bale? Eta gero badakizue, kalkulagailuan normalean egiten duzue hau shift, koseno, 0,98, eta orduan angelua lortzen duzue. Eta kasu honetan, angelua 10 gradutakoa izango da. Bale? Bien, ezabatuko dut hau ondo edo polita jartzeko, zuek kopiatu nahi baduzue ondo izateko. Bale, R vektorea da -2 bat, eta S vektorea da -4, 3. Bale? Venga, bigarren ariketa. Kalkulatu S zuzenaren ekuazioa P puntutik pasatzen bada eta R zuzenarekiko ortogonala bada. R zuzena A eta B puntuetatik pasatzen da. Zuek ideia on bat izateko egin dut marrazki hau. Bale, badaukat R zuzena. R zuzena A eta B puntuetatik pasatzen da. Bale? Orduan, puntuak badauzkat, egin aldut vektore bat eta malda kalkulatu aldut. Bale?
Gero, esaten didate edo eskatzen didate kalkulatzeko S zuzenaren ekuazioa P puntutik pasatzen bada eta R zuzenarekiko ortogonala bada. Vale? Orduan, ortogonalak badira, idatziko dut hemen, ortogonalak badira edo perpendikularrak badira edo elkarsutak badira, S zuzenaren malda izango da R zuzenaren maldaren kontrakoa, aurkakoa eta alderantzizkoa. Vale? Bien, orduan, R zuzenaren malda kalkulatuko dut eta gero S zuzenarena kalkulatuko dut. Vale? Bien, R zuzenaren malda kalkulatzeko AB vektorea kalkulatzen dut, AB vektorea izango da bat, eta orduan R zuzenaren malda izango da bigarrena zati lehenengoa. Vale? R zuzenaren malda izango da bigarrena zati lehenengoa. Orduan, R zuzenaren malda izango da bat. Vale. Orduan, orain, S eta R zuzenak ortogonalak direnez, kalkulatuko dut S zuzenaren malda alderantzizkoa eta kontrakoa eginez. Orduan, S zuzenaren malda izango da -1. Vale. Orduan, orain, S zuzenaren maldarekin eta P puntuarekin malda puntuaren ekuazioa idatziko dut. Malda puntuaren ekuazioa. Vale. Ekuazioa da hau, I menos I sub 0 berdin malda bider X menos X sub 0. Vale, I eta X beti geratzen dira horrela. I sub 0 da puntuaren bigarren koordenatua, 0. Malda da orain kalkulatu dudana, -1. Eta X sub 0 da puntuaren lehenengo koordenatua, 2. Vale, orain biderkatuko dut eta ordenatuko dut. Esplizituan utziko dut. I izango da -X plus 2. Orduan, hau da, gure S zuzenaren malda. Vale? Orduan, P puntutik pasatzen bada eta R zuzenarekiko ortogonala bada, kalkulatzen dut S zuzenaren malda, R zuzenaren maldarekin, alderantzizkoa eta kontrakoa delako. Vale? Bueno, oso ondo, hurrengo bideoan 2 ariketa gehiago egingo ditugu. Espero dut ondo ikastea. Venga, animo!